Eta gaurkoan gurekin, Geroa Baitik, Izaskun Goñi izanen dugu. Izaskun Goñi naiz, Izaskun Goñi Razkin, eskualde honetan bizi naiz duela 20 urte, eta lan egin dut eskualdearen alde, bai Bertizko partzuergotik 8 urtez, eta gero Nafarroako gobernutik. Beraz, beti izan dut asmoa eta borondate hori lan egiteko eskualde hau bultzatzeko, eta horregatik onartu dut Baztango Geroa Bairen zerrendan Baztango udalera joatia. Aspalditik egon naiz ni politikan, beti gustatu zait, 15 urterekin hasi nintzen, Iruñan bizi nintzen orduan, eta urteak pasatu ahala, joan naiz beti gelditzen esparru politiko horretan, Geroa Baik ordezkatzen duena, eta oso harronago egin dugun ibilbidea 12 urte hauetaz. Alderdiaren proposamena datorren legealdiarako da segitzea gure bi zinegotzik egin duen lan ikaragarriarekin, oso gogor ibili dire lanean, Geroa Bairen bi ordezkariek pasaden 4 urte hauetan, eta beraz, beraiek bultzatu dituzten ekimenekin jarraitzeko asmoarekin gaude, eta gure programa badu ildo nagusi bat, eta da Baztango bailararen ekonomia sustatzea eta dinamizatzea. Aspalditik uste dugu udal aurrekontuak oso eskasak direla, eta eskasak dire batez ere inbertsioaren aldetik. Ekonomia edo garapen ekonomikoa bultzatzeko azpiegiturak behar dira, eta horretarako behar dira beti aurreikusi inbertsioak. Eta ikuspuntu horretatik guk uste dugu egin dela gutxieneko aurrekontuak urtez urte. Virginia Alemanen garaian egin ziren inbertsio haunitz eta aurrera pauso handiak, azpiegitura haunitzetan baiaran frontonak, aurreskolak, liburutegiak, kaleak, karrikak, haunitza azpiegitura, baina ordutik honat ez da deus egin, ekimen puntualak eta Nafarroako gobernuren eskutik, eta beraz guk uste dugu Baztango udalak berreskuratu behar du lidergo hori berak, Baztango udalak berak proposatutako inbertsioak bultzatzeko. Sektore aipatzen aldugu nekazaritzak behar duela laguntza haunitz, gero eta zailagoa da alor horretan lan egitea, eta beraz guk uste dugu beste sektoreetan bezala behar dela modernizatu eta behar dela sektore honen langileak formatu eta tresna berriekin gaitu, gero eta eraginkorragoak izateko, eta ere bai merkataritza zai batean baliabide gehiago izateko. Ere bai udalaren babesa eta laguntza behar dute oso eskema, araudien eskema konplexu batean, informazio osoa izateko eta beraien interesak ere bai noski defenditzeko beraien bailararen aldetik. Gero, industriari dagokionez, guk uste dugu Baztanek behar duela industria noski, zeba industriak sortzen ditu enplegu gehien, Nafarroa osoan, hemen ere bai behar da,
eta ere bai, industriak sortzen dituen lanak kalitate gehiagokoak dira beste sektoreekin konparatuta, beraz, guk industriaren aldeko apustu handia eta tinkoa egiten dugu. Industria moderno bat izan beharko zen, gure Baiaran segiteko kalte handia ingurumenari, eta gaur egun industriak gero eta modernoagoa izanik, eragin horiek gero eta txikiagoak egiten edo sortzen ditu, badugu adibide on bat, hemen Lekarozen kanpusean farmazeutika batekin, eta horretan egon gara ere bai lanean urte hauetan, gobernuaren aldetik ere bai gure laguntza ematen hemengo industria hori bultzatzeko, batez ere Lekarozeko kampus enpresarialean, eta erraten dudan bezala, aktibitate batzuetan, ez edozein aktivitatean, izateko orekatua gure inguruarekin, eta izateko balio haunitz, gero eta ahalik eta lanpostu gehien sortzen dituena, eta balioa uzten duela Baiaran. Horretarako guk ikusten dugu sektore industrialak aproposenak direla baztanen, bai farmazikoa edo bioteknologiakoak, bai ikusentzunezko sektorea eta azkenik digitalizazioa. Sektore hauek gero handia daukate, potentzial handia, eta ez dute instalakuntza handiak behar, eta beraz egiten alda garapen ekonomiko bat baliabide gutxirekin, baina sortuz balio handia. Hori bada gure industriaren aldeko apustua. Zerbitzuak eta turismoa noski oso importanteak dira baztanen ere bai, eta horretarako ere bai, nekazaritzan kasuaren bezala, uste dugu jendeak, langileak eta sektoren enpresarioak gaitu bar dire, hau da formatu, baliabideak eman, gero eta eraginkorragoak izateko beraien eguneroko lanean, eta merkatuan ere bai aukera gehiago izateko, eta beraz, beraiek negozioak, enpresak sendotzeko eta jarraitzeko osasuntsuak eta indartsuak. Beraz, digitalizazioarekin eta formakuntzarekin ikusi behar diren ekimen guztien aldekoak gara, bai udalatik bultzatuta, bai Nafarroako gobernuarekin bultzatuta ere. Eta azkenik, garapen ekonomiko estrategia honetan, uste dugu balioan jarri behar dugu eta probestu behar dugu euroeskualdeak ematen dizkigun aukerak. Badugu Nafarroako gobernuak Euskal Erkidego autonomoan eta Akitania Berriaren gobernuak entitate bat denon artean, eta mugaz gaindiko elkarlan batian bultzatzen aldire gauza interesgarriak, aukera berriak izateko baztanen eta gure eskualdean orokorrean ere bai. Udalak eskaintzen dituen zerbitzuen balorazioa ona da, gero eta gehiago
joaten ari dire zerbitzuak ematen. Hori oso importantea da hemen jendea jarraitzeko bizitzen, eta alde horretatik ados gaude ematen ari diren eta egiten ari diren esfortzo horiekin guztiekin, eta guk bai uste dugula hobetzen aldirela eta programa berri batzuk beti gehitzen aldirela, batez ere ikusten dugu hutsune bat nerabeekin. Uste dugu nerabeen aisialdirako behar direla ekimenak, aktibitateak, espazioak ere bai sortu, 12 eta 16 urte tarte horretako gazteak edo nerabeak, eta hori ikusi dugu dela importantea ere bai. Uste dugu beharrezkoa dela, faltan dugula bastanen kultur espazio bat egokiagoa, zenbait aktibitate kulturalak egiteko, eta ere bai pentsatzen dugu baliabide gehiago jarri behar direla obrak eta mantenimenduak ahalik eta gehien egiteko eta gauza guztiak hobe egiteko. Eta sail honetan bai uste dugu falta dela, badela beste hutsun bat importantea efizientzia energetikoaren inguruan. Uste dugu aspaldi izaten alginula ja udal eraikin guztietan energia berriztagarriak, faktura elektrikoa aurrezteko eta aurrezkin horiekin gero beste gauzak ordaindu ahal izateko, ere bai uste dugu bultzatzen aldela gehiago energia autokonsumorako instalakuntzak eta behikulo elektrikoak behar dituen ere bai azpiegiturak. Uste dugu eremu horretan oso gutxi egin dela, eta kontuan izanik zenbat eraikin eta instalakuntza publikoak udalenak dauden Baiaran, izaten algenituen instalakuntza haunitz, energia berriztagarriekin, eta horretarako beharrezkoa da izatea hasteko estrategia bat, plan energetiko bat, ja pasaden hauteskundeetan proposatzen genuen hori bultzatzea, ez da lortu urte hauetan, eta ez dago plangintza bat joateko energia berriztagarriekin azpiegitura horietan inbertitzen eta antolatzen. Bai, eremu honetan uste dugu ere bai behar dela plangintza estrategiko bat, zeba oso gai konplexua da, eta lan egin behar da bastanek dituen ezaugarriekin. Baldin badaude hainbeste etxe haundik hutsak orain erabiltzen ez direnak, eta ezinezkoa dela edozein familia normal batentzat etxe bizitza horiek mantentzea behar den inbertsio ikaragarriak, behar da plangintza bat, etxe bizitza handi horiek etxe bizitza anitzekoak bihurtzeko, lortzeko finanziazioa, estrategi batean publiko-pribatua, hau da, elkarlan batean finantzatzeko eta bultzatzeko, eta noski gobernuak dituen baliabideetaz baliatuz, ere bai, behar diren pisuak edo etxe bizitza berriak izateko, baina uste dut ditugun ezaugarriekin eta ondarearekin behar dugula oso plan berezia egokitua baztanerako. Gauza bera, izan barko zen etxe bizitza plan horren sail bat, aurreikustea
prestatzen eta egokitzen diren ondare horietan edo etxe bizitza horietan alokairurako etxe bizitza batzuk erreserbatzea eta noski baldintza batzuekin egoteko alokairuak gehienezko kopuru batzuekin izateko eskuragarriak. Bai, udal zabal batean bastan den bezala oso gai zaila da kudeatzea zaborrak, ze baia biltzea etxeko zaborrak baliabide haunitz eskatzen ditu, eta nik uste dut gerota hobeki egiten ari dena. Kasu honetan, bakoitzaren konpromesua beharrezkoa da sobera eskargatzeko sistema, arduratsuak izan behar gara puntuetara eramaten eta erresten bilketa hori, eta gero noski berziklatzeko zaborrak behar da denon konpromesua, eta nik uste dut egiten ari dela lan on bat mankomunitateen eskutik eskualde mailan eta Nafarroa mailan ere bai, urte askotan lan egin da gai hau. Nafarroa lidergo bat dauka eremu honetan, eta gure eskualdean eta Baztanen ere bai aurrepausoak ematen ari dira, eta orain nik uste dut hildo horretan edo martxa horretan jarraitu behar dela, sensibilizazioarekin ikasten, teknika berriak ere bai sartuz, zaborren tratamenduetan eta bilketan ere bai, eta batez ere denon ardura eta konpromesua ahalik eta zaborra berziklatzen ezin den zaborra izateko. Oso gai sensiblea da erdiz gure baiaran, oso toki berezia da denontzat, eta tokatu zaigu hor izatea meategi proiektu bat. Udalaren eskumenetatik kanpo gelditzen da, eta hortaz gure jarrera da aktiboak izatea gaiaren jarraipenarekin, eta Baztanen kalte gutxien izateko lan egitea, eta Baztanen alde onura gehien ekartzea proiektu hori. Eta hori gure ustez proiektua ez da egitea edo ez egitea ez dago ja udalen esku, eta bai dagoela gure esku oso arduratsuak izatea eta jarraitzea hurbiletik nola egiten den proiektu hori. Aroztegiaren proiektuari buruz ez dugu berririk. Guk gure garaian pentsatzen genuen aukera ona zela. Sektore horretatik, turismo sektoretatik bultzada bat izateko Baztanen. Momentu honetan ja ikusten dugu gelditua dagola, egia esan ez dugu iritzi, ez gaude, uste dugu ez dago eguneratua proiektu hori, ja pixko bat pasatua dagoen proiektua dela uste dugu, eta aukera pasatua. Orain arte eginiko udal kudeaketaren inguruan erran behar dugu
ez dela oso parte hartzailea. Guk faltan botatzen dugu informazioa gehiago konpartitzea. Gure zinegotziek zailtasunez izan dute urte hauetan, 8 urte hauetan informazioa, eta hori pena bada, horri izan gara laguntzeko asmoz, eta ere bai uste dugu hiritarrentzat ere bai importantea dela gardentasun gehiagorekin jokatzea. Uste dugu falta dela informazioa unitze nolakoak diren udalbatzak eta saioak, eta hori da gauza bat hobetzeko gardentasuna kudeaketan eta informazioa denekin konpartitzea. Eta ere bai, ja gure estrategiarekin lotuta uste dugu kudeaketa ez dela ausarta, guk uste dugu anbizio gehiago izan behar dela udalean, gure bailararen ekonomia bultzatzeko, eta ez dugu ikusi proiektu alde horretan, inolako proiektua bultzatzeko, enplegua, enpresagintza, eta lanpostuak sortzen dituzten proiektu horiek. Beraz, uste dugu hori falta dela, eta hori da guk egin bultzatu behar duguna. Azpiegiturak oso importanteak dire horretarako, eta guretzak azpiegitura haunitz egin ziren garai batean, eta orain falta direna da azpiegitura industria edo aktibitate gehiago sortzeko, eta baita ere turismoaren aldetik. Nik Bertizko partzuergoan nengoenean ja utzi nuen prestatua Bide Berdearen proiektua, han gelditu zen, 10 urteetan ez da aurrera pausurik eman, Baztango udalatik, eta pena bada, momentu berean bultzatu genuen Bertizko partzuergotik Behobiatik Bertizeraino zatia eta Bertizetik Elizondoraino zatia, baina hau Baztangoa bertan bera gelditu zen. Beraz, hori da oso azpiegitura importantea, turista haunitz bizikletaz ailegatzen dire, bai egun pasa eta bai ibilbide luzeak egiten, orduan ja inpakto gehiago duten turismo aktibitatean, eta oso azpiegitura importantea da, lotzen gaituena Done Jakue bidearekin, Plazaolako Bide Berdearekin, oso azpiegitura importantea jarraitzen du izaten, eta ez da deus egin 10 urtez. Eta gero ere bai baditugu industria poligonoak, eta horiek ere bai udalatik bultzatu behar dire baldintza honetan izateko, eta hor dauden enpresak indartzeko eta enpresa berriak erakartzeko. Eta azkenik oso azpiegitura ahalmen handikoa dugu Lekaroseko kampus enpresariala, eta hor ere bai udalaren implikazioa importantea da, hor estrategia baten ildotik bultzatzeko bioteknologia, ikusentzunezko aktibitateak eta enpresa digitalak. Hemen, Nafarroa osoan bezala biharrak eta arazoak dire orain momentu honetan osasun arreta, gero adinekoen arreta ere bai eta laguntza, ere bai landa eremu batean bizitzea kalitatearekin, lana eta zerbitzu publikoak orokorrean. Momentu honetan lana edo langabezia
ez da hain larri, egoera ez da hain larria beste garaietan izan den bezala, baina beti noski segitzen du izaten beharra bat eta horretarako ari gara azpimarratzen importantea dela aktibitate ekonomikoa baiaran sortzea eta bultzatzea eta indartzea dagoena. Bueno, izan behar da oso aktiboa udaletik jendearen beharrak ikusiz eta dagozkien tokietan non erabakitzen diren zerbitzuak eskatzeko eta segitzeko, erran nahi dute aktiboak izan behar da reklamatzen, behar ditugula gure zerbitzuak, osasun arretan eta aipatu ditugun zerbitzu publiko guztietan, eta ere bai udalan esku daudenetan lan ona eta ausardia egiten eta enpleguaren aldetik errandudan bezala, errepikatzen dut, izan behar dugu jarrera bat aktiboa baztanen enpresa eta aktivitatea ekonomikoa izateko, dagoena indartzeko eta erakartzeko ere bai aktivitate berria. Ahuleziak ez ditut ikusten, behar bada konpromesua. Ahulezia izaten alda hiritarren edo herritarren konpromesua zeba, guk ahal duguna egiten dugu ordezkari publikoak bezala, baina azkenik bakoitzaren konpromesua eta laguntza eta auzolana importantea da gauzak ongi ateratzeko. Eta zaila da ere bai aurkeztea herri guztietan jendea prest lan egiteko udaletxean, eta alde horretatik ere bai eskatu behar da babesa, egiten dutena alegina joateko, eta egunerokoan ere bai denon laguntza eta konpromesua importantea da. Potentziala handia ikusten diote baiarari, dakizuenez biztanleria joaten zen jaisten urtez urte, baina gelditu da jaitsera hori, momentu honetan mantentzen ari da populazioa baztanen, eta lortu behar dugu handitzea, eta gero eta jende gehiago bizitzen baztanen, lortuko dugu ere bai dinamizatzea gehiago aktibitatea eta beraz zerbitzuak, biltzen diren zergak, izateko baliabide gehiago gero zerbitzu publikoak izateko, dena gurpil bat da, rueda bat da. Bai, guk proposatzen dugu udal komisioak eta gobernuak irekia izatea denei, formazio guztiei, eta gero erraten nuen bezala, irekiagoak izan behar dire saioak jendeak jarraitu ahal izateko eta informazio osoa izateko. Eta ere bai, sare sozialak gehiago erabiltzea, gaur egun gero eta ohituagoak daude informazioa eskuratzera sare sozialen bidez, orduan kanal berriak erabiltzea ere bai, jendea informazioa izateko, eta ere bai jendearen kezkak eta eskaerak bildu ahal izateko. Honetan ditugu 5 zerrenda, eta nik uste dut denontzako tokia izanen dela, beraz adostasunak bildu beharko dire 5 artean, eta espero dut gehiengo zabal baten parte izatea geroa bai.
oso importantea da, ezinbestekoa da administrazioarekin harreman ona bat izatea, ez bakarrik harreman ona izateko, baizik eta estrategiak konpartitzeko eta probesteko. Erran nahi dut, inbertsio horiek erraten ditugun behar diren inbertsio horiek finanziatzeko, behar da denborakin prestatzea, estrategia batekin, gobernuarekin adostuta, gero baliabide ekonomikoak lortzeko, behar diren azpiegitura eta inbertsio horiek lortzeko. Horretarako azken finean elkarlanean ibili behar da, Nafarroako gobernuarekin, eta ere bai, Nafarroako gobernuak baliabide haunitz jartzen du Nafarroako hiritar guztien eskura, eta hori ere bai bastandik probesteko behar da jarraitzeko, ezagutaraztea, jendeari pasatzea informazioa, eta gero eta gehien erabiltzea arlo publikotik martxan jartzen dire politika publiko horiek guztiak. Bastango biztanleei eskatzen dizuet Geroa Bairen aldeko botua.